zuekin guztiokin Santurtziko EH Bilduren alkategaia Miren Matanzas Gorostizaga. Santurtzi justu eta solidarioa nahi dugu. Pertsona eta auzo guztiak berdinak dituen Santurtzi. Eskubide eta behar izan guztiak beteta dituen Santurtzi. Santurtzi feminista eta ekologista. Aldaketa klimatikoaren aurka bere esku dagoen guztia egiten duena. Bere gazte jendea babesten duen Santurtzi. Gazteek pairatzen duten lan prekarietatearen ondorioz gurasoenetik irteteko zailtasunen aurrean lagunduko dien Santurtzi. Beraien bizitza proiektuari ekin ahal izan diezaioten. Bere nagusiak zaintzen dituen Santurtzi. Zor diegun duintasun guztiarekin bizi daitezen. Santurtzi euskaldunago bat. Santurtziar guztiekin eraikin nahi dugu merezi dugun Santurtzi hori. Mugimendu asoziatiboarekin, kirol elkarteekin, kultura elkarteekin, auzo elkarteekin. Horregatik, gaur mezu argia bidali nahi diet Santurtziar guztiei. Santurtzik, aurrera pausua eman behar duela uste baduzue, eta hau esaten dugu munduko apaltasun guztiarekin, hemen dago EH Bilduren proiektua, hemen dago EH Bilduren taldea, eta hemen dago ni neu ere Santurtzirako prest. Abante Santurtzi!